Lab sindikatuak agerraldia egin du Gernika Lumoko egoitzan, Bizkaian metalgintzaren sektorean deituriko greben harira. Nemak, Losal eta Huartzilako komitetako ordezkariak izan dira agerraldi honetan, agerraldiaren aurretik gainera, Astrako parkinetik abiatuta kotxe karabana txikia ere irten da, ELA, Lab, Comisiones Obreras eta UGTko ordezkariekin eta 12 Bermeoko Huartzilako enpresa aurrean amaitu da karabana. Jon Iñaki Alkorta, Lab. Patronalak ia esan dozku. 2018 astu. 2018 pasada, eta pasadan ez, gu ez goiez, atzerapenik ordaintzea. Orduan, lehengoko txoke hor dakau. Igoerak, guk ikusten dauz, hainbeste urte, igoera barik egonda, oin apurtxu bet, igoerak izan bierdizela txukunak. Txukunak ez, eta argi dakau, enpresetan irabazizak askoz beha undixagoak dauz izaten, guk eskatzen duguna baino. Horren gu badakigu base bat eskatzen gauz danontzako, horren base hori danontzako izan bila, eta gero enpresetan burrukatuko dago bakoitzak, enpresa horrek diru eta dirua ataratzen badau, diru gixagoa berak propioekin negoziatzeko. Baina base bat eitzeko, gu gauz eskatzen, 2018, 19 eta 20 aurreko KPIak gehi 2 punto. Horre joan berdia, tablaz, tabletan, 2011ko tablakin oinarritzen gara, 2011ko tablei gehitu behar zaie, 2018an KPIa gehi 2, 2019an KPIa gehi 2, 2020 KPIa gehi 2. Orduan, fase horretan gauz, KPIa gehi 2 urtero igo bida. Eta tabletara, soldata eta langile batzuk dauz, ez diesenak gaiatzen, tabletara ere, igoera hori euki behar dute. Tabletara joan behar da mundu guztia. Orduan, tablak, 2011ko tablei joen gehitzen, urtero, KPIa gehi 2, eta hori bihurtu behar da gaur egunin oinarrisa. Eta gero beste bat da, soldata reala. Hainbeste urte, egon da gero, jente asko dau, tabletatik gora da bilena, soldata table ofizialetatik, enpresak suerte euki da belako, eta enpresik igo gotzalako, edo negozia da belako igoenak. Orduan, soldata erreala esaten dagoenin, KPIa gehi bat, gauz eskatzen. Orduan, enpresa haundixek, batez be, hitzarmen propizue daukesenak, KPIa gehi 0,5 euki badabe, por ejemplo, bera akordue, KPI gehi 0,5, KPI gehi 0, no seke, guztatu, KPI gehi bat izan bida. Horren horrego lehikeen diferentziala, 0,50 edo lo que sea, iguen biko dago. Jornada, lanaldia urtekoa. Argi dau, urteak daru hauzela, soldatak, orduak mugitxu barik. Horren guk eskatzen dagoena, 8 orduko jetxira bat. Egon behar da. 8 orduko jetxira bat egon bida, fase honetan. Ez gazezaten ez da egizer, bezik 8 orduko murrizketa bat egon bida, negoziaketa honetan. Etetiek eta eventualidadiai neurrixak ipini behar jako. Orduan, enpresa askotan, eteteko jentea dabil lanien, eta hor ez dago epe mugaik eta ez dago ezer. Etetetik izartzen zara, etetetik urtute oso, etetetako langilik ez dago eskubiderik enpresako kontratu bat eitzeko, por lei, eta guzaren dago horrekin amaitu bida. Guk ezaren dagoera da, azpi kontratai ere bai, muga bat ipini behar zaie. Langile bat baldin badau, mantenimentu eitzen Losalen, edo Bartzilan, Kelan enpresako langileek, edo Eulen enpresako langileek, baldin badauz Losalen, edo baldin badauz Bartzilan, behin, azten badi lanien, eta 8 ordu egunero, baldin badauz lanien, eta enpresik, urrengo baten enpresa nagusiak, kendu kelan, eta beste enpresa bat ekartzen badau kontratatzera, hori einalko leuke, baina langili hor geratzen da. Eta gero beste pregunto bat bai indartzu izango dana, lan osasuna. Lan osasuna inguruen, atzo be, langile 2 dauz hilda, zin esku edana lanera joen eta hilda bueltatzera etxea, ikusten duguna da, patronala ez dauela ipintzen behar dien inbertsioiek eta behar den indarra ez dago ipintzen hor, beretzat langileek hiltzia gauza normala da, lanien gertatzen diezen gauza diez, eta gu hor inundik inora ez gauz prest hori onartzeko. Benizuek, gauzaen dagoela da, firmatzen duena bi parteek errespetabida, eta hori aldatu nahi bada,
beste akuerdo bat enbiko dugu, baina ez aldatu zeu nahi dozun moduen, zeu nahi dozun nerako. Baizik beste akordio bat enbiko genduke, firmatako aldatzeka. Hori importanti da. Eta oinguen, esan dugunez, une historiko baten gauz, eta sindikato guztik ados gauz, hemen plantea duguzen gauzak lortu bidiezela, eguneko 85, hemen esan danako lortu bida, ezin da egon 2003ko konbenizioaz, eta hortik datoz deialdizak. Deialdi hori da, 23an egingo da lehengoko greba, maiatzako 23, enpresa danak dauz deitxuta, urten dauz urrumurrue, enpresa hundixa, konbenizio daukana, ez da ebela huelga ikengo. Hori beste gauza da, baina deitxuta bada. Konbenizio, horeta, aplikatzen daben, danak dauz deitxuta, txikisak eta hundixak. Eta gero, ekaina 6 eta ekainak 21. Momentuz, 5 eguneko legalizazio irakau. Zatika indou, ikusteko aukerak ere, bai? Patronalai be aukera batzuk eman biko jakoz,